Kaixo, bideo honetan zatikiak konparatu egingo ditugu. Hau da esango dugu zeintan txikiena, zein handiena. Egin dezagun adibidez, 2eren eta 4eren. Zein izango da handiagoa? Hemen esaten ari garena da, tarta 3 zatitan banatu dugula. Hemen 3 zatitatik 2 hartu ditugu, eta hemen 4 zati hartu ditugu. Zein izango da handiagoa orduan? 4eren. Beste adibide honetan, 5 zortziren eta 3 zortziren, tarta, kasu honetan 8 zatitan banatu dugu, hemen 5 hartu ditut eta hemen 3. Beraz, kasu honetan 5 zortziren izango da handiagoa. Eta beste adibide honetan, 2eren eta 3 lauren, kasu honetan ez da hain erreza, esaten, ze izendatzaileak ez dira berdinak. Orduan, egingo duguna da, izendatzaile berdinera ipiniko ditugu, izendatzaile berdinak bietan. Zein izango da izendatzaile berri hori? Beti izango da multiplo, komun, txikiena, kasu honetan izendatzaile biena, 3 eta 4rena. Gogoratu, 3 deskonposatzen genduen, eta 4 bai. 3 berdin 3, eta 4 geratzen da 2 bider 2. Orduan, MKT izan barzan multiploa, bai 3rena eta bai 4rena. Beraz, 3 agertu behar da osorik. Badago. Eta orain, 4 ere bai. Hau da, 2 bider 2. Idatzi dugu 2? Ez. Idatzi dezagun. Idatzi dugu bigarren 2 hau? Ere ez. Idatzi dezagun. Eta 3 bider 2 bider 2, 12 da. Beraz, egingo duguna da, 2 zatiki hauek transformatu egingo ditugu zatiki baliokideetan. Eta zatiki baliokide horiek izango dute izendatzaile bezala 12 zenbakia. Orduan, aurkitu behar dut, zatiki baliokide bat, izendatzailea 12 daukana. Zer egin dugu? 3 bider 4 da 12, ez da? Orduan, zatikiak baliokideak izateko, bai zenbakitzailea eta bai izendatzailea zenbaki berdinagaitik biderkatu behar dut. Kasu honetan, 4 gaitik. Eta 2 bider 4 da 8. Berdin egingo dugu 3 laurenekin. Aurkitu behar dut zatiki baliokide bat, izendatzailea 12 daukana. 4 bider 6 zenbakik ematen du 12. 3. Izendatzailea 3 gaitik biderkatu badut, zenbakitzailea ere bai 3 gaitik biderkatu beharko dut. Orain, izendatzaileak berdinak izateran oso erraza da konparatzen. Zer da handiagoa? 8 ala 9? 9. Beraz, 3 lauren 2eren baino handiagoa izango da.